Zinema zuzendaria edo milaka jarraitzaile dituen youtuberra izatearekin amesten duzu? Zure talentua erakusteko aukera duzu orain. 14 eta 25 urte bitarteko adina baduzu, Mobile Film Challengeen parte hartzeko erronka aurkezten dizugu. Telefono mugikorrarekin egindako bideoen lehiaketa. 60 segundo dituzu zure mugikorrak eskutatzen duen guztia kontatzeko. Bideoa, taldeka ala banaka aurkeztu daiteke. Informazio gehiago, irubebikoitz.mobilefieldchallenge.org webean. Bideoak jasotzeko epea, azaroaren 19an amaitzen da. 800 € banatuko ditugu saritan. Animatu eta parte hartu!